Eraita, laurogeita mazazpen hiltzan, eta inoiz etzu nahi izan itzegin hortaz. Baina, eraita hil dozten, nire amak nahizun familia bilatzea. Ni hasin izan hor bilatzen, ez gendukan ezer, ez gendukan telefonoik, ez gendukan inolako daturikan. Familia topatu dugu, lagutugua elkar, eta bueno, orain iritsi da mai ekainaren 26a, eta Jaurlaritzak errekonoziko du eta aitortza familia honei, tortza horretan, honekin ziklo hau amaituko dugu, eta rekonozimentu hori. Familiantzako izango da, beraientzako oso unkigarria, ze beraiek Palentzia eta Valladoliden bizi izan dira iskutuan, ze han, ezin da, zer esan, beti, duda. Zerbait egingo zuen gizon horrek zestura jontzean. Isil mantendu da, orain rekonozimentu honekin, arro eta aurrera jarraitzeko moduan.